32 eta 33. Da pelota utzi ezkeo berriz hor 6 kuadro eta erdien ezkeo atzen paetaino aliatzek eta ezker paetaik jogabeko pelotiek ez dik frenatzen bate. Olazar. Era du eskura eman dio Endikari. Endika gazteak lehen guzuari utzi. Errebote beharko du, izatekotan ere. Olazarren barrura eta gainera indarra eman dio eta gainera baztertu. Eta horiek gauz asko dira batera. Bazterretik alde gine zinik gabil pilota. 34 eta 32. Eta nahiz eta horne batean Miguel Maribera ere gehiegi asmatu gabe ikusi dugun, azkenean ikuste agintzen ari dena bera dela. Bai. Dudeik ez, bai sakiakin da, bai pelotakadakin da esan dekan bezala ibiliek lehen, joaristiri pasau ezin da, eta baina bai mina ondila egiten nahi dek. 34 eta 32. Nio. Edarra da ba. Kolperik ere ez diogota. Ez. 35 eta 32. Eta ez dakigut nola amaituko den norgehiagoka, baina ez zuten arrazoi faltarik atzetik izan arren gorriekin itxaropena mantendu duten haiek. Bai, bere konfiantzia bazeko jan, Miguel Marik asmauko zula sakik mine egiten, eta ordu arte Endikare etzian tantoi bukatzen da zea, baina, bueno, pixka duak txuxentze baldin bazan, posible haundik ikusiko zin jendiek, ekarriko zela berriz partidua gorrik, eta ala izan dek. 36 eta 32, orain bereiek dira aurretik eta aldetxo politia lortu dute, kontutan hartu behar da lautanturen aldea, lautanturen faltan. Beti dela garrantzitsua. Endikak, utzi. Urrutiak, gainean justu. Eta joristik atzera. Labur. Errebote luzeagoa espero zuen. Joaristik eta ez den etxitzen da lehen zortzitantoko bentahiak galduta ez da gerreza etxi behoti ere. Zaila. Eta tanto ahun berdik hemen, eta, a ber. Zalantzari gabe. Hain urrutiretze, irutantoa. Lehen, orain gutxi, sakearekin bi jarraian, bat tanto egin eta beste era bat agindu du. Olatzarrak beraz, berriro ere agian gertatuko dela pentsatu behar du. Baristi, formabikoa hor dago, urrutia, baina eramaterik ez. Edarki antzeman dio ba. Bai, antzeman zeok eta bizi jogulako, Joaristik bizi joik eta hortxe. A ber, ikuste duen berriz. 34 eta 36. Aldea erdira ekarri dute. Bai, eta ondo aliatu ala emateik. Miguel Marik baino hor ja eroitzen bezala eta... Zakea da... Gora! Eta... Ia inoiz ez dugu asmatzen, Manuel, baina orain honetan bintzat asmatu dugu, ez da? Hor sakearekin eta sakearen ondorioz izandako aukerekin, hor gure markagailua gaizki dago. Hor ikusten duzuen markagailua. 35 eta 36 da, ez 37. Bere ala zuzenduko dute gure lakirek. Entenditzen hasita egon baitu, ja. Enbiste parti ikusita. Ez dakit ba. Hori, arruan eta tanto, 36. Hori ere ez da pilotaka da horrela santu ere izan. Ez, baina ez, pipeta botaik, Bai, pipeta botatu, baina iruditu zait. Bai, ez ondo remontautakoa eta, baina garbi ikusi dik zuluen onda azkar botadik. Ondo arten egintzeko. 38
Gainean da, Juaristi berriz ere zabaldu, Urrutia iritsi. Juaristi, orain korrika, bizi egin behar Urrutiak. Endika barruan, anda Juaristi, Urrutiak. Eskatutakoa da. Endikak, eman dio horrengoan. Oso ondo. Endikak. Ikus dezagun, barruan da. Urrutiak eraman. Olazar. Arro eman dio. Estik gara. Estu ederra ez era bastartu delako. Bastartu delago eta lekuik estik izan Milmarik. Remontia sartzeko. Eta lau pelotariak oso nekatuta daude. Bai. Hor, Juaristi ikusi dugu. Arnaz estuka, Urrutia ere tankeratxu. Eta agian Arnaz estuka beste bakarren bat ere ibiliko da. Bai. Baina ez kantxan, hor goikalde hortan edo... Tanto gizen ditu, motxake, baina nik uste azken finien partidua oso gogorra iten nahi dela. Eta politia. Bai, alarun pilotaka da, eta bi falta. Eta markagailua gaina partidua bizi zeukik. 17 eta 16. Bost jarraian urdinek. Eta zeigarrena ere bai. Horrek asko baliozu, Manuel. 18 eta 26. Bolara txarra pasatu dute, baina hor dira berriz ere. Hemen Elizalde eta Eote ganen esateiu. Egon ditu 26 eta 22. Kapitonto esaten zuen. Eta guaini kapitonto zeo, 18 eta 26. Begira zaukera, Juaristi. Oso ondo Endika. Juaristi berriz ere zer egin behar du. Txikitu nahi du eta txikitu. Pase pilotera manduen Endika. Bai. Bueno. Bertati berta, denborari gabe intuizioz jo dio kolpea eta eraman egin du eta egira. Intuizio eta erreflejok, eta nik uste nirean Milmarik pelota hau etzula galduko, Illa behazean tokia, bizi etorridek, baina, bueno, baina oso aurrean jota. Golpia ondo tiratzeko bintzat, iruditu zetak, baina. 29 eta 26 zazpitantu errezkan eginda. Garaipenetik oso gertu jarri dira Juaristi eta Olazar. Eta pilota joko hause da. Lehen 8 tanturen aldearekin aurretik Zarauztarra eta Donestebearra. Partida beste kaldera joango zela. Pentsatu dugu, nik uste pilotalekuan geunden guztiok pentsatu dugula, eta horretxean zenudeten askok ere ala pentsatuko zenuten. Baina segi egin dute eta orain aukera dute. Ez dute oraindik irabazi. Bai, aukera dute. 8 tanto hartan Urrutiak asmadik, sakik indiru tanto, lau inditxek eta murriztu aldia. A ber, azkenero sakia Olazarrena. Ez da gara. Eta maitu da, Juaristi eta Olazar garaile. Olazarrek sakez lorturiko zazpigarren horri esker. Eta oso partidu politia ikusi dugu. Bai, oso politia. Juaristik eta Olazarrek partidua onduia joko hau aurreneko zean eutxi intzue partidu bai ondo. Behaiek alde politia, 8 tantona. Eta nik uste nirean harrapatu eta pasatu ditunen Urrutietarrak pixkat behera igual eroiko ziela, baina bueno, tanto eutxi eta beto, azkeneko takada behar egin dide, 7 tantokua. Eta hortxe duzue, azken emaitza, 40 eta 26. Eta hau etxek dira partiduak utzi dizkigun datuak. Aurrelarien artekoak lehen da bizi. Endikak 10 egin ditu. Eta gainera oso ondo banatuta. Hormabikoz 2, mostutakoak beste 2, Zabalean luze 2, atzean beste 2, eskerruman 1. Eta 9 ditu galdutakoak. Eta Juaristi berriz 13 egin ditu, 3 gehiago. Eta 3 bakarrik galdu. Bai, gutxi galdu dik, Oso gutxi. Oso gutxi. Hormabikoz 4, txapagaina moztuta 3, Zabalean luze 1, atzean beste 4.
Esker Horman beste bat. Eta galdutakoak pentsa, Galdutakoak 3, baina behartuta 2. Atzelarien artean berriz, Urrutiak 20 tantu egin ditu, eta 5 pilota galdu, eta egin dituen 20 horietatik 10 sakez izan dira. Esker Horman bat, Zabalen 2, Esker Horman 6, eta atzean beste bat, bai Manuel? Bai, Urrutiak haze 20 inak atzelaile bat iziteko, 10 sakez hori da aldea. Bai, Sakez 7 egin ditu Olazarrek, garrantzitsuena zalantzari gabe azkenen hori, errebotean beste bat lortu du, atzean 2, Esker Horman 3 lortu ditu galdutakoak, gutxi hauek ere. Atzelariak izateko, Urrutiak 5 eta Olazarrek 3, beraz, ez da izan galdutako asko, egindako asko bai, izan da. 406 pilota kada jo dituzte, 65 minutu tardian, eta jokoaren iraupena, hau da, pilota jokoan egon den denbora, 21 minutu eta 21 segundokoa izan da, eta tantu eta irudi eder asko eskaini digu final honek, Sagardoaren txapelketako finalak, eta hauek dituzue horietako batzuk. Eta gozatua da guretzat hemen eta bezat honetan horrelako partiduak eskaintzea gure helburua da, pixkanaka kirol guztiek eta partida garrantzitsuenek lekua izan dezaten Euskal Telebistako kate honetan, telebizat honetan, eta horrelakoak eskertzen dira benetan. Bueno, Manuel, gustora joateko moduan gaitu, oso partidu politia ikusi diagu eta batipat eskaini diagu gure nahia izaten baita beti ikusleak ere gustora lagatzea. Bai, nik uste telebistan ikusteko partidu oso politia ikusi deula. Ondo jokauta, Lauroke oso ondo jokau dela irudizetak. Eta gero gaina bizi mantendu dik, hemen frontoiko ikusle guztia behintzat, euki duelako markagailuan batzuk aurretik eta bestek harrapatu eta bestek urrun aurretik eta era hortan oso bizi mantenduek partidua. Bueno, esan dizuegu Sagardoaren txapelketa honetan Sagardo gileak izan direla beste protagonistak, azken finean hauek babestu dutelako txapelketa hau eta nola ez, Sagardoa izango da garaipena lortu duten entzat eta baita lortu ez duten entzat ere. Noel, eskerrik asko gaur ere gurekin izateagatik. Bai, nahi dezuen arte. Bueno, eta zuei ere hoixe, eskerrik asko jarri duguzuen arretagatik gaurkoan, ez ustetxoa emanez, Juaristi eta Olazarrentzat izan da finala. Eskerrik asko zuen arretagatik, gustuko duzue, hurrengo batera arte.